Orain dela 400 urte, Galileok bere teleskopioa zerura begira jarri zuenean, Jupiterren 4 satelite nagusiak, ilargiaren kraterrak eta eguzki orbanak deskubritu zituen. Baina ordurako, gizakiak denbora luzea zeraman, gaur egun oraindik erantzunik gabe jarraitzen duen galdera batekin kezkatuta. Posible alda gure planetan bizia sortzeko izan ziren baldintzak unibertsoko beste txoko batzuetan ere izatea. Munduan bakarrik ote gauden galdera etengabe egin dio gizakiak bere buruari kosmosean duen egoeraren kontzientzia duenetik. Esne bidea galaxia erraldoiaren 100.000 milioi izarren artean galdurik dago gure eguzkia. Beraren inguruan birakadabiltzan planeta eta gorputzekin batera. Mundu horietatik guztietatik, batek soilik gordetzen du bizitza adimenduna, gure etxeak, lurrak. Inguratzen gaituen bakardadearen gainetik, unibertsoan hainbeste eta hainbeste planeta eta eguzki izan da, zaila egiten zaigu bakarrik gaudela pentsatzea. Evoluzio kosmikoaren emaitza bakarra ote gara. Pues bueno, en este momento lo que sabemos es que une honetan dakiguna da unibertsoan gauden bakarrak garela. Zientziaren ikuspuntutik, ez daukagu, ez bakarrik beste izaki adimendunen existentziaren frogarik. Ez da lurretik haratagoko biziaren inongo arrastorik ere. Bila gabiltza Marten etxi-etxian, bila gabiltza bizirako osagaiak izan ditzaketen eguzki sistemako satelite batzuetan, baina oraingoz, emaitza bakarra garela esan genezake. Gaur egun, biziaren bilaketa oinarrizko 3 ideiatara mugatzen da batez ere. Ur likidoa duen planeta bat egon dadila, karbono ugari egon dadila, bizia sortzen duten kate organikoak sortzeko, eta energia iturri bat egon dadila. Energia iturri hori eguzkiaren argia izan daiteke, edo planetaren barnetik ateratzen den energia izan daiteke, gure planetako dortsal ozeanikoetan gertatzen den bezala. 3 osagai horiekin esan genezake bizirako oinarrizko errezeta dugula. Gauza gehiago ere beharko dira, baina hori da gutxienez oinarrizkoa. Izar handiak azkar itzali ohi dira, eta gutxi bizi dira, milioika urte batzuk soilik. Denbora horretan, inguruko planetak ez dira gai nahikoa hozteko, bizia jasateko moduan. Oso izar txikiak aldiz, urte asko bizi dira, baina erradiazio ultramore ugari emititzen dute, eta hori oso kaltegarria da biziarentzat. Beraz, bizia aurkitu ahal izateko, tamaina ertaineko izar bakartuetan bilatu behar genuke. Modu berean, planetaren tamaina ere erdibidekoa izatea komenigarria litzateke. Oso handia balitz, ezin arnastuzko hidrogeno atmosfera batez inguratuko litzateke. Oso txikia balitz berriz, oso azkar hoztuko litzateke, eta ezingo luke barnealdearen zati bat urtuta mantendu. Nosotros somos hijos de las estrellas. Izarren seme-alaba gara, izarren hautsa gara. Gure zurren kaltzioa, gure odoleko burdina, eskuko ehunetan dugun karbonoa. Hori guztia izarretan sintetizatu da. Ez da bapatean agertu. Big Bangarekin oinarrizko elementuak sortu ziren hidrogenoa, helioa eta 7. elementua den litioraino. Hortik, gure taula periodikoak dituen 100 elementu pasatuetarainoko sorkuntza, izarretako labeetan gertatu da. Han, barnean, temperatura eta presio altuetan, sortuz joan dira, eta hortik sortzen dira planetak, eta hortik sortzen da bizia. Alegia, izarren seme-alaba gara. Es decir, somos hijos de las estrellas. Astrobiologo gehienen ustez, bizia bilatzeko lekurik onenak lurra zala duten gorputzak dira, planeta lurtarrak eta sateliteak adibidez, eta ez gasezko munduak. Eguzki sistemari erreparatuta, Jupiter eta Saturno baztertuko lituzke horrek, erraldoi gaseosoak baitira biak. Baita Urano eta Neptuno ere, txikiagoak diren arren aurrekoen antzekoak baitira. Planeta lurtarren artean, barneko biak alde batera utzi behar dira. Merkurio eguzkitik gertuegi dago, eta gainera ez dauka atmosferarik. Artizarra berriz, lurrekoa baino 90 aldiz indartsuagoa den berotegi efektu batek kiskaltzen du. Han, temperatura
450 graduraino igotzen da. Marteren kasua baikorragoa izan liteke, oinarrizko ezaugarri batzuetan lurrarekin duen antzekotasunagatik. Baina Marte gaur gainazalean bizia izateko aukera gutxi dituen mundua da. Haren karbono dioxidozko atmosfera finak eta temperatura baxu eta aldakorrek ura izoztu eta sublimatu egiten dute. Dena dela, agian ura egoera likidoan egon liteke gainazalaren azpian. Badakigu Marte planeta bero eta hezea izan zela bere lehendabiziko 2000 milioi urteetan, eta ur likidoak eremu handiak hartu zituela. Garai haietan, Marteko klima egokia izan zitekeen bizia ernaltzeko, baina ez dakigu gertatu zen ala ez, eta bila jarraitzen dugu. Marte atzean utzita, eguzki sisteman badira interes astrobiologikoa duten beste mundu posible batzuk ere. Ezagutzen ditugu 100 satelite planetario baino gehiagoren artean, 3 dira interes berezia sortzen dutenak. Saturnoren sateliterik handiena, Titan, arrokekin nahastutako izotzezko mundua da. Nitrogenozko atmosfera dentso batez estalia dago, lurra bezalaxe. Bizia agertu aurretik, gure planeta izan zitekenaren antzekoa da Titan, baina hotzagoa. Duela urtebetetik ziur dakiguna da, mundu honek petrolioa aintzirak dituela, hidrokarburozko aintzirak. Lurretik haratago, gainazalean zerbait likido aurkitu dugun eguzki sistemako leku bakarra da. Lurrean ur ozeanoak ditugu, han petrolio ozeanoak. Europa, Jupiterren 4 ilargi nagusietako bat, eta Entzelado, Saturnoren kanpoko ilargi txikia, izotzezko bolak dira batez ere, gainazalean urzikin izoztua dutenak. 2 ilargien barnealdea bero dago, eta horrek izotzak urtu egiten ditu, edo oretsuagoak bihurtu. Biziarentzat egokiak diren baldintzak dira horiek. Agian, etorkizunean, gai izango gara ilargi horien gainazalaren azpian bizia bilatzeko, gure planetako izotz antartikoen azpiko aintziretan bezalaxe. Para ir a la estrella más cercana necesitaríamos 4 años. Gertuen dugun izarrera joateko 4 urte beharko gintuzke. Eta beste 4 itzultzeko, eta hori teorikoki argiaren abiaduran joan da. Horrek ematen digu neurrigabetasunaren eta zailtasunaren ideia. Beste mundu batzuetan biziak forma kontziente edo adimendun izateraino evoluzionatu balu, naiz eta niri adimendun hitza ez zaidan asko gustatzen, ez baitakit adimendunak garen, baina esan dezagun kontziente, alegia, gai garela unibertsoan non gauden ulertzeko, hau da, beste mundu batzuetan izaki adimendun edo bizidunik bada, haien berri zergatik ez dugun ulertzeko gakoa banatzen gaituzten distantzia handiak dira behar bada. 1972ko martxoaren 2an, NASAk lehendabizikoz jaurti zuen espaziontzi bat, Pioneer 10, Jupiterrerantz. Ontziak segundoko 12 kilometroko abiadura darama, eta dagoeneko guregandik 13.000 milioi kilometrora aurkitzen da. Haren irrati seinaleak jada ez dira lurrera iristen. Aldebaran izarra dagoaren norabidean, guregandik 78 argi urteko distantziara. Daraman abiadurarekin ez da 2 milioi urte baino lehenago iritsiko. Galdera zera da, aurkituko ote du inork egunen batean.